desagertuen bandera arrotuko dut. Ez dut atzera egingo, fusilak gertu dituzte memoria zulatzeko prest. Galtzaileen agindutara jarriko naiz. Ez dut atzera egingo, kantu bete egazki. Eskubide zibil eta politikoen aldeko ekimen herritarra aurkeztu zuten larun batean Euskalduna jauregian, adierazi Euskal Herria deiturikoa. Bertxo zarrekin kantu berri bat egingo du zuretzat. Agur maiteño, gudara noia, askatasuna zaintzera. Ez egin nega, zer gaiti laizten. Ezohiko ekitaldia izan zen, izan ere musika, antzerkia eta irudiak izan ziren nagusi. Kukubiltzo antzerki taldeko kideek euskal herritarrak urteetan pairatu izan dituzten eskubideen urraketai buruzko antzezpena taularatu zuten. Alderdi politikoak sortzeko ezintasunaz, nazio arteko elkartasuna garatzeko ukazioaz. Gure presoen eskubideak eta errepresioaren kontrako lanaren galerazpenaz. Ez instituzio herritar bat sortu izateko askatasun faltaz. Guretzat, guretzat, liberté! Libertad eta askatasuna ez dira baliokideak, ez hori ze, gure sinonimoen hiztegian ez dira parez pare agertzen. ¿Cómo que libertad y askatasuna no son lo mismo? ¿Quién lo dice? Espainiako eta Frantziako politikariek eta euren soldatapean dauden lege gizonek, epaileek, tribunalek, poliziek, ejertzitoek. Ez dakipa, ez dakipa. Berrogi urteren ostean, ilun ikusten dut asuntoa. Ilun. Poca luz para tan largo camino. Poca luz para tan largo camino. Gure bidea, inoiz baino. Agurea eta itzala aurrez aurre. Agurea, itzaropenen itzak ekarri zituen. Itzalak behin ta berriz zapusten zituena. Mina uneuren eurea dudala badakit, baina zauria ez dut topatzen inundik. Benetan aldatorkit pozarraietatik, ala ez hotel nabil neu bere atzetik. Musika Katamolo taldeak jarri zuen. Honezkero ikusten.
ikasia nago gerizpean, itzalaria zalean eusteko bestia. Aldiz uzkurtu eta puztu saiespean, bihotza somatzen dut eguzki eskean. Berriz minau, berriz minau, berriz minau, luze dirau. Berriz minau, berriz minau, berriz minau. Eta auzipetuak igo aurretik, bide ertzeanen badatorreguna kantatu zuten. Euskal Herrian sortutako egoerak Europa osoan parekorik ez duela nabarmendu zuten sustatzaileak. Manifestatzeko eskubidea ere urratuta dagoela salatu zuten sustatzaileek. Gizartea kontrolatzeko sistemekin urratutako intimitatetako eta pribatutasunerako eskubidea aldarrikatzen du adierazi Euskal Herriak ekimenak. Hau da momentua guzti hau gainditzeko, inolako berandutza eta atzerapenik gabe. Egoera irautzeko unea oraintxe dela diogu, behin betirako, modu positibo eta kolektibo batean. Adierazpena babesteko larun batean ekitaldian izan ziren besteak beste Alternatibako Oskar Matute, Eusko Alkartasunako Jonaritz Bengotzea, Ezker Abertzaleko Rufi Etxebarria eta Tasio Erkizia, Aralarreko Josu Murgia, Labeko Ainhoa Etzaide, Eilaseko Belen Arrondo, Lokarriko Andoni Mendizabal, Ezaiteko Egoitz Eskasibar, eta abar luze bat. Gabe, ezin etorri zuen gabe! Gauean barrena nabil bila, bidean zarela egina dut amets. Arakatu ditut kaleak jendia, kantu xume batez ari nauzu deitzen. Guri beti falta zaigun horbait eta ilunak zure izenik ez dakit. Utsik daude gutunak zugabe, utsik daude oeak zugabe, bete gabe orenak zugabe, utsik daude kaleak zugabe.